nigana etorriko da, eta nigana datorrenan ez dut kanpora botako. Zerutik ez baita izkaitxi hemen ari egiteko, bidali nagoenaren nahiak baizik. Eta hau da, nik bidali nagoenaren nahiak. Eman didanetik ez dezatela ezer galdu. Baizik eta piztu dezatela azken egunean. Hau da, nire aitaren nahiak, semea ikusten duenak eta arenak semisten izan bezala betiko bizian. Eta nik piztuko dut azken egunean. Jaunak esanak. Jesusek evangelioan modu askotara transmititu nahi du konfiantza jagoikoarenan. Berak kontaktu ez digu malagonetan, besterik ez digu adierazten ez bada jagoikoa errotutsua dela. Jagoikoak maite gaituela. Gaurko evangelioetan entzulegu, hau da ni bidali nagoenaren nahiak. Eman didanetik ez dezatela ezer gatu, baizik eta piztu dezatela azken egunean. Jesusek horrekin konfiantza itxaropena eman nahi du. Ez da Jesusen borondatea, ez da jagoikoaren borondatea, gu ikaraz, gu bildurrez, gu angustiaz bizitzea gure etorkizuna dela da, baizik eta konfiantza sakon batekin. Horren ez du esan nahi, erantzun bizunik ez daukagunik, baina bai jagoikoak nahi duela, halako pake sakon bateko direzadura. Eta ez ikara, ez sufrimendua. Eta evangelioan kasik esako dute, Jesusek ulertzen eman nahi digun, edo gehienetan kasik agertzen den gauz bat degula hau. Horregatik, heriotza, baiz eta beti tristea eta beti gogorra izan, gertutik tokatzen zaigun adio, jagoikoak nahi du, beledunak, baiz eta bina sentitu, separazioaren, baina baita eratu berean, itxaropena sentitu ezala. Jakinda, jagoikoak egin gaituela, eta bere eskuetan daudela, eta arenan goazela. Mundu ez dela, kasualitate huts bat ere sentidurik ez duena, baizik eta aldola sentidu bat, jagoiko on bat egin duela, maite egin duena, errutitsua dena. Jesusek halako ejemplu bat jartzen zuen, behin baino gehiagotan, hartzaile onarena. Bera gure hartzailena eta gu bere argiak. Eta hartzailenak argi guztiak bakoitza ezagutu, maite eta arriskua izango denean beti haien bila joaten da. Gaurkoan patxi desberdintzeko elkartu gara. Bera ere hartzaile ari izan zen. Jesusek ere burua agertu digun bezala hartzaile baten antzera. Eta eskatzen diogu zerko hartzaile horri patxi hori. Bere seme hau, bere hartaldeko argi hau, erdiz maitasunez goian hartezala. Bertan atxeden izan dezaten, izaldietan, bertan jagoiko ikusteko osa eta zoriona sentitzen eta handik ere gure arte egin dezaten. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan, sufritzen ari diren guztien alde, jagoikoak indarra egin zaien, eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin ezan, eska dezaiogun jaunari.
Jainko guztizona patxi zure zerbitzariaren salamenerako eskaintzen ditugu opari hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzaile igortu duenak, epaile errukitzu argi bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Era guztien aldein da, gu guztio betirako inoiz gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, haien taldeekin batean, oresten zen, ozez beterik kantatzen zegula. Kanta dezagun saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zegoala hori hartu, eta eskerrak eman ezakitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuontzat emango dena. Azalondoan berdik alizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman ziren esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolaren. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako, eta aparik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok,
Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan zona, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazun maitasun osora Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure azearekin, eta ez izan guztekin baina. Gogoan izan zona, mundu horretatik, zure gana eraman duzu patxi, zure zerbitzaria. Eriotzean zure zenearekin bat egin den hau. Piztueraren ere, berarekin bat izan dadin. Gogoan izan zona, mistiko itxaropenean urraturen gure zenideak, eta hileko guztia. Ahal izazu zeure aurpegiaren horretan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Angoikoaren ama Maria Dotzorekin, haren zenan Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, eta gizarre guztietan. Zure alizkide izan diren santuekin. Haiekin batean, honez ez da. Jesu Kristo, zure zenearen bitartez. Honek bitartez, honekin eta horrengan, zuri aita, jangoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaren guztia, gizaldi da gizaldi guztietan. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasunak, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea elkarri. Amen.
Jesus maitea zan, azken nafaria, familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etortzen guztioi patxiri azken agurra egitera familiari une hauetan laguntzera eta jangoikoari haren harinaren alde erregutzera. Urriaren 18an igandez eguerdiko 12:30 eta alde batetik hemen uitzik dagoen promesari utziko diogu Sanluka segunean eta aldi berean patxiren errautsei azken agurra egingo diegu. Beraz, urriaren 18an meza izango da 12:30 eta bertan patxiren hausarita ereizatu eta deserituko ditugu. Eta hori bukatu horretik, azken erresponsoa egin izan du. Gure aita zeruetan zerena, santu izanari zure izena, etorri zure erreinua, egin bedik zure nahiara zerua bezala gure erre, imaiko zure egunotako gobila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zerrene barkatzen ditu bezala, eta ez duten praktika eman, baina atera gaitzaz zure zetik. Ireki ez da justu horrenak, patxi gure anaiari, argi eta paketen zure etxea, beroren alde ospatu baino Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, medika zaintzatela jainko guztiadunak elkar eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.